Ohorea bada, danborradaren urrezko danborra jasotzea, are gehiago danbolina bera egitea. Tomas Hernández Mendizabal artista donostiarrak sortu zuen lehendabizikoa eta 52 urte izan da urrezko danborra egiten, eta gainera askatasun osoz. Y no lamiendo el culo, ¿eh? Naiz eta sarituaren izena beste guztiek, baino lehenago jakin batzuetan astirik ez danborra prest izateko San Sebastián egunerako. Entonces, ¿qué pasaba? Pues que faltaban igual 2 días. Y el dibujante, pues eso. Usadioari jarraituz, erbiti musika dendan erosten da danbolina gero artistikoki prestatzeko, eskuak eta arima batera lan eginez. Letrak egitea da zailena eta hori da Inigo Aristegi artistak hemendik aurrera duen erronka, berari egokitu baitzaio urrezko danborra, egiteko ardura. Niretzako oso importante ez, nola artista edo margolaria edo. Letrak eta diseinua egiteko Donostiako haizea izan da Aristegik izan duen inspirazio iturria. Olatuak nola juten dira atzeraka, ez? Eta horrela dauka hitzak. Lehenengo danbolinetik ona gizartea modernizatu edo eginda, baina urrezko danborra betikoa da eta bardina izaten jarraituko du. Sarituaren eta donostiar guztien bihotza betetzeko festa guztion ondarea da eta.